martxan jartzen da obra horren esleipenerako prozesu guztia. Eta horregatik nik esango nuke gaur egun handia dela Gipuzkoarentzako. Egia da, tramo badala, 5 kilometro inguruko tramo bada, baina tramo horrekin amaitzen da Gipuzkoako biribilgunea. Alegia, almen handiko errepideen sarea Gipuzkoan. Ekonomia arloan ere badago bere irakurketa, guk esan dezakeguna da, une honetan, bai Goierrirentzako, bai Urola Garaiarentzako, eta biztan da baita ere Debagoienentzako, ba, euren enpesan ikuspegitik lehiakortasun faktore importante badala, eta arlo horretan, azpimarratzeko baita ere Urola Garaiaren egoera kritikoa une honetan ArcelorMittaleko planta Zumarragakoa itxi denean eta guk uste dugu reindustrializazio fase horretarako azpiegitura hau importantea izango dela, Hain zuzen ere AP bati koneksioa ingo diona zuzen zuzenean eta gure partetik behintzat horrek aukera zabalak irikitzen ditu. Antzula Bergara, Gipuzkoako gaitasun handiko errepide sarearen azken tramoa, azken zatia, erronka geologikoa handia dela esan dut. Mendimagalak eusteko 8 pisutako eraikinen tamainuko pantailak egingo dira. Zuek ikusten zuen, hor 25 metro baino gehiagoko pantailak, 8 metrotako pisu baten tamainako paretak eraikiko dira. Meategietan erabiltzen diren teknikak erabiliko dira baita ere. Eta tresneria pisutsua gainera. Eta metro diametrotik gorako euskarriak, piloteak ere erabiliko dira.